Kaixo, ongi etorri Pirateneara. Gaur pisu honen aurkezpenean gaude eta ikusten dugunez, ospaketa hontan jende asko bildu gara. Gure artean badaude kolaboratu izan duten pertsona asko, beste batzuk ere ez daude gure artean, baina gogoan dauzkagu. Arnas hartzeko lekua da, Aspanogik lortu izan duen eta sortzen ari den arnasteko toki bat, behar duten familia guztientzako. Piratenea naiz, zaintzaileek arnasa hartzeko lekua. Zuen seme-alabak ospitalean dauden bitartean zainduko zaituztet. Zuek ni zaintzeko konpromezua aintzat hartuz. Aspanogik familia guztien toki partekatua eskaintzen du. Orain zuentzat eta etorriko direnentzako. Ongi zainduko nauzula konfidantza daukat, nik halaxe egingo dut eta. Ongi etorri Pirateneara. Hemen nago Nekane Pirata eta laguntxo batzuk etorria bisitan. Porrotx, Pirritx eta Marimototx. Pirritx, Porrotx eta Marimototx gure laguna dira Ane Piratarekin batera. Kukuak egiten dira ospitalean dauden piratatxo guzti eta familiei. Eta hemen ere Piratenera etorri dira familiai bisita egitera.